Euskal Herria, ongi etorriak txorienera. Hemen hasten da, ekainak 28ko saioa. Gaur, egun berezia, gonbidatu berezi batekin, ez da gai? Hori da. Aspaldiko, jura sarraka berrezkuratzen ditu, bukatzen ari garen hontan. Bueno, gaur ekainak 28, LGTBIQ, ez dut utzi bat ez, eta gehi. Bueno, pertsonen arrotasune egun internazionala da, eta bueno, guk gonbidatu berezi bat ekarriko du. Gure lantaldeko gonbidatua berataz hitzegin izan dugu, baina gaur in situ ezagutuko du. Mirari ekarriko nuen bere garaia, gaur Julen etorriko da. Eta gaurko errezeta ere, hortik tiraka joango da. Ni Juleni esan, Julen, zer prestatuko dut gaurko egun berezi ontarako, eta esan zia, bitu. Jak, bialdu da. Eta dana, lanako, ja aurreatu eta bialdu zizkian. Ostadar pizza. Ikusiko zuen ze, gauza polita, erreza, umekin egitekoa, gaur bezalako egun berezi bat ospatzekoa, eta ez daukaina inungo sekreturik. Ingo guna da pizza ore bat. Nire lagumaten ezan eta munduko pizza ore onena. Hori berak esaten du, baina, egia esan goxua datzen da. Hortako zer erabiliko dugu? Hor dauko irine indartsua, o fuertea esaten dela, irin normala, 250 bakoitzetik, 125 gramo semola, gari semola fina, gero, legami freskoa badukazu eta 2 gramo, bestela, lehorra 8 gramo, azukre pixka bat, 35 gramo oliba olioa eta 425 ura. Honekin ingo duguna pizza hori bat, hori utziko dugu gero altzatzen, 2 ordu gutxi gora bera, lusatuko du eta gainean ze jongo da? Bueno, hemen ikusten duen, ikurriña honetako kolore guztiak ez, urdin ez duelako aurkitu, baina saiatu naiz. Piper berdea jarriko dugu, horia, gero morea jarriko dugu, gorria txerri tomateekin, laranja azenari batzukin, eta urdai azpiko egosi pixkatekin, horre nahi duenak larrosa ikusiko du, nahi duenak urdina ikusiko du, eta beste batek bakarrik urdai azpiko egosi ikusiko du. Ez da gaina. Gazta, nik pizza, tomate eta gazta gabe ez dut ulertzen. Hori bai, azpian jarriko dugu, zen nahi duguna da kolore hauekin aldala ikurriña hauegitea. Orduan, oinarrian, pizzaren oinarrian tomatea jarriko du, gero mozzarella gazta zabalduko du, eta gero ja, banaka kolorea jungo jartzen. Labea, 230 gradutara daukagu, eta hoxe, 10 minutuan tita egiten da, pizza hau, labera sartu, eta listo, gero elkarrizketa Julenekin. Geratu, benetan mamitxu izango dalako, eta oso interesgarren, nik uste dut, ez gaurko egunerako bakarrik, urte guztirako. Hori da. Hoiek esan da, lehenengo, jaione, aktibatu ingo dut. Irina pixka botako diot, berdin da, zein. Eta ez baduzue irin indartzua edo zein irin erabili, ez ibili edotzen. Koierakada batzuk jarriko ditut hemen, azukrea, honi azukrea gustatzen zaiolako, eta ur pixka bat. Eta ero bien bitartean jungu naiz, garinerako irinak, legamien mandakoat, azukrea, gatza pixka bat, eta horrekin azten. Hori esan da? Hori esan da, lehenengo eta behin Julen aurkezte aldera, bera gure gidoilari nagusia dela esango dugu, eta berak gaur bozera mailan hartuko du arrotasunaren inguruan hitz egiteko, eta azken finean kolektibo horren ezagutza guri gerturatzeko. Gu hemen bozgoragailu txiki bat izango gara zigorretanik kasu honetan, eta azalduko dizkizuegun gauzei arreta handia jarri mesedez, garrantzitsua da eta. Eta jarraian, arrotasunaren egunari begira, landutako pizza honen koloreak banderarenak izango dira zigorrek esan bezala. Eta morearekin tipula aukeratu du zigorrek, baina lombarda ere edo azamorea ere hor dago, aukera hori badago. Bai, sasoiagatik esaten nuen, nik azamorea gehiago neguarekin da batzen nuen, badago, eta aukera neukan ez ekartzeko, baina zen nuen, pula morea oinera, ez? Bai, eta gaina balioan jarri beharreko gure tipula da kasu honetan adibidez zaiako tipula. Zaiako tipula guain uztailan hasiko die baserritarrak uzta biltzen eta abuztu amaiera bitarte hortan horraituko ie buru belarri. Baina batzuk esango dute, nola pizza batean tipula. Ez? Lasai, hemen trikimailu batzuk dakarzkizuegu eta pikante hori jeisteko, samurtzeko, eta ez dakizu kolaxen gordinen botatzeko asmoa, okezan? Ni gordinea, baina bestela indar hori kentzeko, jaione itxurripean hartu, uran azpian jarri, gero lehortu, eta horrekin indarra kentzen dira, baina. Oia, trikimailu horik simplena esaten dena.
baina, bueno, badaude bestelako batzuk. Persona simpleak nintzula gauza simpleak. Edo zuri pikantea benetan gustatzen zaizula, eta ez dizula inongo axolarik horrek, baina, bueno, agian hor, baten batek, tipulari beste suabetze bat eman nahi badio, ona hemen trikimailu, alde batetik izotzakin. Honako ontzi batetan ur hotzotza jarri, izotza sartu, eta tipula xerratan sartu. Hau, hozkailuan gorde gutxi gora bera 15-20 minutuz. Eta bestela izozgaiun, eta denbora erdira murriztu. Beste alde batetik gatza eta ozpinarekin egin daiteke horrelaxen uretan, edo zuzenean tipulari botata platera batean, jarri tipula xerra, gatza ozpina, eta 5-10 minuturen ostean iturri azpian garbitu. Txukatu eta listo. Eta bestela, bada beste ohiture bat, hemen ez da hau oso ohikoa, baino da esnetan. Esne hotzetan murgildu eta 10-15 bat minutu utzi eta gero esaten dena garbitu, uretan garbitu edo uretan eragin, bida klaratu. Eta listo, horrek xamurtzen du gehien. Ero erregosita baita, hartu kipula erregosi alduzu, esaten genduen atzo espaduzula, kipula sobratu zaizula atzo jarritzen duen ez da erregosita botati ere gaitetik, errez, odarrasko garatzen. Arrazoi emate izut, baina erregosita gehi gero labean more hori galduko luke. Gauze da more hori mantentzea, gaur behintzat. Horregatik, nik gordini jarriko dio beri hortan, eta, crunch puntu bat, eta, gero indik, ez da, errekula pixkat atzokoa sobratu zitzaizun hor, eta errekula pixkat pizza ni, da gauzat, pia gustatzen, errukula bukaeran, botatzen nizu eta ematen dio bizitasun bat pizza ize, pikante puntu horrekin eta. Esaten da, nizuri pikantea, ganoraz, Bueno, hemen, irin guztiak, azukrea, gatza, naztu ditut, eta bain, pixkanaka ura botatzen, eta, bueno, digitoak esaten da, hau da, digitala. Zikitzen hasiko gara. Ondo nazten joan, gero gehituko dio gure legamia, eta, bueno, hemen ez da besterik, landu, holako robot bat, etxeko roboten batera izan ezkero, 5 minutuan listo da, eta bestela, 10 minutu, 15 minutu, hemen, eragio mutil aurreko... Denbora pasa? Bai, eta umei gustatzen zai eskuak zikindu, eta hemen ibili saltzeatzen, da, holako gauzak, ondo etortzen di. Bueno, gaurko egunen ingurun zer kontatu helburu nagusiena. Egia esan mundu mailan ospakizun honek helburu nagusi bat du eta hori da genero eta sexu aniztasuna ezagutzera ematea, kolektiboaren eskubideak aitortzea eta diskriminazioa salatzea. Besteak beste. Eta kontuz, guzti hau harrotasun sentimentua lau haizetara eguzki printzen antzera zabalduz. Hori, ikusi, Ona amarezko horrena, oso. Hola, berado. Bai, eta lehen, haitu izot esaten LGTBIAQ gehi edo plus. Gehi, bai, plus. Bai, hori da, normali irratian LGTBI entzuten da, ez, beti? Telebistan eta kolektiboan inguruan hitz egiten dena LGTBI. Gaur egun nik uste ez hori hasiera batean izango zela, baino esan bezala gu bozgora gaiu txiki bat gea eta hori Juleni galdetuko diogu berak gertutik bizi duelako eta dakielako, baina tira hemen mamitze aldera esan dezakegu hasieran bai zela LGTB. Bai? Esan genezake 3 letra horiek hartzen zituela kolektibo bakoitzeko, letrak esan genezake, eta gero gehitu zaizkiola edo batu zaizkiola IA eta Q+. Orduan, zer iruditzen zaizue letra bakoitzaren barruan, zein kolektibo sartzen den, mamituko bagenu. Venga, argitzaldera. Ba esan dakoa, L-arekin hasiko gara. Beraz, hortzen L-a. L-ak, L-aren barruan sartzen dien kolektiboa da emakumeak gustoko dituzten emakumeak, bai? Hori nik uste denak ezagutzen dula eta izena lesbiana da. G-ak, gehiak, kolektibo hori biltzen da bertan eta gizonak gustoko dituzten gizonak. Ere, horreaino ongi. T, transak. Hemen transgeneroa eta transexualak sartzen die. Biltzen ditun adiera da edo kolektiboik biltzen ditu. Eta gero B, bisexualena da. Bai? Hor goaz. Hor arte, nik uste du gehienak? Bai. Gutxi gora bera entzun izan dudula, gutxi gora bera baino gehiago bada hobe, sanai nuke azken finen eziketa badelako. Eta, hor sartzen dena da, gizon eta emakume eta pertsona ez bitarrak gustoko dituzten pertsonak. Bale.
Gero, jarraian datorrena da, intersexuala da. Beraz, hemen. Zeintzu dira intersexualak? Intersexuala emakumezko eta gizonezko organu sexualak dituzten pertsonak die, hau da, barrukoak zein kanpokoak izan daitezke eta jaiotzetik ditue. Adibidez, pertsona bat jaio diteke aluarekin, eta ovarioak izan beharrean testikuluak izatea. Beti ere bat bestea baino garatugoa da honen, bai? Edo garatugoa izanik, edo bueno, hori hola izanik jarraian datorrena A da. A, barruan, asexualak edo kolektibo hori sartzen da. Eta hemen, sexu orientazio edo joera sexualik ez dutenak izango lirateke edo grina hori ez dutenak eta hau jaiotzez omen da ere. Eta erakarpen sexualik sentitu ez arren, esan genezake bi saietan banatzen diela. Bai? Alde batetik daude erromantikoak eta beste alde batetik arromantikoak. Erromantikoak izan dezakete bikote bat izateko nahia, gura, grina, eta arromantikoak ez. Beraz, arromantiko horiek dira olako erakarpen sexualik ez gehi, esan dakoa, bikoterako izateko edo, hori, ez dakit nola esan, nahia edo... Bai. Hori ez da ere, bai, argi, bagoaz, bai, bueno. Venga. Eta hau, honekin momentuz, honekin izten da honako LGTBIAQ+ kolektiboen sailkapena, eta mesatzeienak die queerrak eta gehiago. Queerrak eta gehiago zein dien, sexualitatea eta generoa aldakorra izan dezaketen kolektiboa, edo aurreko sailkapenetik haratago gelditzen dien guztiena. Hoi denak sartzen die azken hontan. Beraz, hoixe da gaur egungo LGTBIAQ+ eta gaur da honen egun handia. Eta sekura etzara, ohera jongo, zerbait berria jakin gabe. Hemen aipatzeko, esan bezala, hemen azalpen txiki bat indu, eta sailkapena berria eta anasgarria izan daiteken arren batzuentzat agian, gehien bat hurbiletik ezagutzeko aukera, izan ez baldin bada beti ere errespetutik eta borondatetik ikasi nahi izan ez gero inoiz ez dela berandu. Eta horretxean lan handia dugu, guraso garenok. Bai, ezik eta bai noski, gurasok, eskolatik eta abar. Eta hemen txorienen gure korreo elektronikoa ere zabaldu nahi dizuegu, zuen esperientzia, zuen bizipena eta zuek nahi duzuen hori gurekin partekatzeko. Beraz idatzi guzu txorinea@itb.eus eta bertan, kontatu zuena. Idatzi, ni hemen hau, lantzen ikusten duzu hasieran, oso itxaskorra zan, pixkanaka askatzen doa, noizian behin olako golpe bat jo, lusatu, eta eskuetatik askatzen jungo da, eta horre soruan itxatzita dagoen ere, kanpora. Gero ingo duguna da, katilu bat, olioarekin, hau ogi egiten duzunean moduen, azkenean pizza bat ogi bat da. Oinarri hori, tirantea gore egon. Lasai. Ni hemen izarretan, jaine. Horri bakizu nola esaten zaion, kosaske gertan. Kosaske gertan, Eta hemen jarraitzen dut, orduan, ni hemen guztuan, entzuten, zuri ebenetan, azken finen bida, zer egin dezakegun beti ona da muinera iturburura joatea. Beraz, ospakizun honen jatorriari soingo diogu gehien bat ikastoletako historia liburuetan agertzen ez delako edo kontatzen ez delako edo, egi esan uste hori badaolako, ez? Txoin, kontu, zuen eskoletan hau agertu baldin baduzu idatzi guzu, txorinea@itb.eus, berdin. Beraz, honela da historia. 1969ko ekainaren 28ko goizaldean Stonewalleko matxinada deritzon iraultza izan zen New York hirian. Pixkatatzeran joan da eskubide zibilen mugimendua, hippien kontrakultura eta mugimendu antiarrazistak bezalako gizarte mugimendu handiak sortzen ari ziren garai horretan, LGTB kolektiboko pertsonak oraindik atzean zeuden, LGTBIAQ+. Eta, esan litekena da, edo egia zein den, pertsona hauek drag queenak, transak, gizon afeminatuak, prostitutuak eta lesbianak biltzen ziren tabernetan, jazarpena jasaten zutela, egunero eta maiz izaten zirela honako sarekadak, eta berrezikin nun, Stonewall Inn tabernan.
Gauza da, 28ko goizalde hontan, presioak eta sarekadak gogaituta bapateko istiluak eta manifestazioak antolatu zirela eta kolektiboko pertsonak lehenengoz kontrako agresioei kontra egiten edo erantzuten hasi ziela. Horregatik egun hau abiapuntu bezala hartzen da eta egun honetan ospatzen da edo egun honekin gogoratzen da lehen puntu hori. Dena den aipatu behar iraultza honek edo esan genezake manifestazio hauek egun asko iraun zutela. Osea, izan zen eguna esan zutela, aski da. Aski da. Onarte. Hori da, eta bueno, esan dakoa, hor bazeuden beste mugimenduekin batera, honek ere oihartzun hori izateko ahotsa altxazun. Hori da historia. Eta hortik aurrera, ospatzen da, gaurko. Hori da. Polita. Esautzen han zenuten. Hori da. Segur asko gezetz. Bueno, eta goitxo, kontatzeko polita. Askok eta askok gogoratuko due hala eta guztiz ere Euskal Herrin izan zen gure Stonewall propioa, edo esan genezake 10 urte berandugo gertatu zena, zehazki goen 43 urte. Eta da, Errenterian Frantzis gisa ezagutzen zen travestia hil zutenekoa, bera Vicente Badillo zen. Eta, bueno, esan bezala, travesti antzezpenak iten zitulako oso ezagunez zen, eta goizalde baten, 1979ko ekainaren 10ean, polizia bat mozkorrin da sartu zen Errenteriako Apolo Klubean, eta honako jabea mehatxatzen hasi zen pistolarekin apuntatuz. Orduan, Frantzis gerturatu eta esan zion zergatik ez idazu niri tiro egiten, eta, bai. Aurpegian eman zion, eta hori izango litzateke gure Stonewall propioa, baina hau ez da hemen gelditzen. Tamalgarrina da, urrengo egunen albistegik eta edabidek egunkariek erailketa honen inguruko isiltasuna gordezuela, eta baten batek zer argitaratu bazun berri desitxuratu gisa argitaratu zutela. Pixkat beste buelta bat edo beste zentzu bat emanez, baina esan liteke hala eta guztiz ere, ura izan zela Euskal Herriko kolektibo honen mugimenduaren hastapenaren hazia. Hortik ere, abiatu zela hemen Euskal Herrian ahotsa izatearen indarra, eta, beldur hori kendu. Eneko, nik esan, gaurko gaia jorratu behar, historia hori enuen ezautzen, beste Stonewallekoa bai, eta... baina esan dako, azken finean urte batzuetara epaiketa izan bazen, urte batzuetan ez gogoratzen zen bat, isiltasun hori izan zen, ez, orduan... Eta hola gertzen gauzekin. Bai. Zoritxarrez. Bueno, pixkanaka, kostata bada ere, gure ore hau, munduko pizza ore goxoena eta lanik gehien ematen duena, listo okau. Katillu bat, esan dakoa. Olioarekin ondo igurtzi, eta igurtzi goraino eta katillo handi bat, benetan honek, gora ingo dugu, Eta... Zen puntue ikusteko. Oindik, ikuste duzu, eta pixkanaka eskuetatik jungo zaita askatzen. Hemen ikusgarrina da, honako gainazalau ze suabea laua gelditzen zaion, Eta zenbat eta gehiago landu, eta hori da. Orduan, ingo duguna da, hau, lantzen jungo gara, Nila galdera txiki badauke. Galdetu. Hau robotean egingo duenik baldin bada, zenbat denbora eman martzaio robotari? 5 minutu. 10 minutu baino gehiago ez du beharko. 5 minutuan, hau listo dauka. Tita. Eta robotean, zaten dena, osai guztiak hasieratik naztu, eta jarri, eman egurra, baina robotean, txerri bustanakin, Deitzen dara, olatigoa, ero horrekin jarri behar da. Eta, pixkanaka, ikuste askatzen juten da, nola... Hau gero zoragarria izaten da nola... Baina hori iten dute dakitenek. Ez dakigunok, igurtzi alde batera bestera... Ez dakigunok martenetzea sartzen zu. Mariatzen dugu, eta... Guri utzi guzu hemen, igurtzen, ematen, eta gero izango da hori, 2 orduko... pausatu emango du, eta izango osai guztia, mosten, jutea honek ez dauka inungo sekretuik. Piper berdeak, txiki, serratan, horia bebai, kipulare bai, hau birrindu ingo dugu, tomateak erditxik moztuko ditu, eta gero, behin, fermentatu zaigunean gure orea, o altzatu zaigunean, lusatu, karratu forma emango diogu, uste dute ikurriña, borobile inalda hau, baina nik uste politia dela, marrak bere hortan errespetatzea, jarri, eta labera, utzi guzue pixkat hemen, izerdi pixka gehiago botatzen iturretan.
Bueltan gara, dagoeneko gure orea hor lasai pausatzen, eta ni, barazkiak mozten. Piperrak, moztu, xerratan, ero nahi duzu moduen txiki nahi duzue, txiki erregozi nahi baitu zuen lehenengo, erregozi. Baina, lehen jaionek esan duena guk, kolore bizi hauek nahi ditugu. Piperra beharrean batzuk brokoliarik egiten dute errezeta hau. Otutzen zaizuena, eskura daukazuena. Zia zerbak. Baina, azkenean, asmoa da kolore horietara iristea, eta zerbait itxurosoa eta polita ita. Atzoko ratatu ia bezala. Itxurosoa eta polita, hemen Euskal Herriko erreginak bat die, drag queenak. Eta batzuk egia esan oso ospetsuk die, eta egunerokoan edo bai sarean eta bai telebistan arpegiak ezagunak direnak. Adibidez, hemen Txorienen gonbidatu izan zen gurekin, zehazki zigorrekin Jogurina Boroba. Eta oso artista, eta egizan aspalditik dabilena aldarrikapenak iten. Eta oain, Euskal Herriko queer mugimenduaren lelo bilakatu den eraso sexistarik ez abestia bolo-bolo hortxe dabil, eta azatitxo bat jarriko du, bai? Izitzan beldurrik ez, azken urte hauetan. Sartu eta ikusi benetan bideoklipak merezi du entzun, eta gogoratu, eraso sexistarik ez. Hortxe duzue. Beste bat hemen aipatzeko, arratsaldeetan Bibazuek saioan kolaboratzaile lanetan diarduen Albina Stardust, eta bera ere abeslaria da, euskeraz eta erderaz abesten du, baina bere kolaboratzaile lanetan beste sexualitatearen esparru ezberdinak mamitzen ditu, eta beraietaz mintzatzen da beraz entzutekoa eta partekatzekoa. Eta gero beste bat hemen Naparro aldera joanez edo joan da bertan oso ezaguna den Suksi-Puksi daukegu drag queena, eta berak urteak daramatza hainbat eta hainbat show eta ikuskizun eskaintzen, baina kontuz, tailerrak ere bai arestian edo aurreko urtean, 2 urte ustez, gutxi gora bera honako drag queen tailerrak antolatu izan du edo ditu, eta hemen gaina aipatzeko hilabete hontan ekainean Iruñean bestelako drag queenen inguruko ekitaldik eta jardunaldik eta tailerrak ere antolatu die, ez da bakarrik beraien antolaketa baizik eta instituzioetatik eta mugitzen ari dielako, olako abia puntu bat ere badao. Hemen Suksi-Puksin hitzak hartuko ditut drag queenan mundu hau zueri gerturatzeko, eta bere hitzeko hau bedia. Emakumez jazten dien gizonak edo gizonez jazten dien emakumeak, baina orokorrean drag queen kolektiboa ez da gizon edo emakume generotan bakarrik sailkatzen, aldaera gehiago barne hartzen dituelako, bai? Izan daiteke gu beti agian irudikatzen du gizona emakumez jazten dena, eta, bai, hori izaten da, ez? Baina alderantzizkoa badao, eta, gaur egun ere, ez dula zertan bi genero edo bi identitate horietan bakarrik sailkatu behar, badaudela gehiago. Azken finean, pertsonai hori eta hortik bizitu, eta tailerra hauetan ere askatasun hori eman izan da. Eta horiek artista dira. Hor bai dala dana, lantzen dutena, jaskera, koreografiak, eta, Ni hitz bat ateratzen zait, erderaz da, baina divina, edo divino. Nola izango zen? Zoragarria. Bai. Gaina, ditu, zoragarria, denak sartzen ditu zor. Bai, Julen Gorosabel jarraian izango deu mailan, gogoratu zigorrek aipatu duela denboraldiaren hasierako gure formatu horretara bueltatuko garela, izan ere azken 3 hilabete honetan txipiei eman diegu olako aurrera bide bat, 2 errezeta proposatze aldera, eta egia esan maila pixkat horrutzi deu, baina gure mai hori bertan elkartu, bildu, itzein, solastu. Bai. Hori ere berreskuratu behar du. Hori da. Eta ni bien bitartean, hemen jaioneri entzuten, gustura asko, eta barazkia prestatzen. Eta hemen ez da kontuatu zaten, baina pixkanaka hori gorantza doa. Edozein momentutan hitz egiten hasten da, eta euskalo. Hauian mozorrotuta bukatzen da. Ez da hogaizki. Hore guztikin. Gero hori zabaltzeko adibidez,
zure gomendioa zer da, honako mai gain guzti hau irinezatu eta arrabolarekin, paperen artean? Irinekin. Ez, gora botatzeana ez. Horren, abirezia horrena bai ez daukadala, seguru. Bola nagian bai, baina ni beti naiz. Irina, eta hemen bai, eta gero lusatu. Eta arrabolarekin. Saiatu izan naizela airetan, noizbait jola saiatu izan naizela, eta trikimailu zein den. Berez, uste da atzakin edo dela, baina berez... Eskumuturrekin, eta gero, bai, hombre, bestela zulatu iten duzu, da, honekin. Horregatik. Itxita dukate, ukabilakin iten da. Hoi da. Baina horre dago, esku dago, mugimendu horre muñekak txak. Oiek, tejadak iteko pelotan betxien, ezien txarrak izango, ibiltzen dienak horre. Ikusgarria. Bueno, ni uste dut denbora joaten nahi zaiguna, Juneekin egoten nahi dut, orduan utziko guazen barazki guztiak eta dana prestatzen. Gero, hau esatizuet, ingo dana arrotu, landu ingo dugu pixkat, desgasifikatu ingo dugu, gero, irinakin lusatu, eta muntatze besterik ez da. Marraka jarriko dugu, txukun, poli-poli, eta, bueno, ni pintzelanetan hasiko naiz? Erriki bostu, bai, venga. Venga, ba, setxun dia. Bueltan gauz. Bai, gauz. Zandakoa, barazkia dana moztu ditu. Aurretik, listo geneukan ore bat desgasifikatu dugu. Lehenengo irineztatuta. Eta orain, lusatu, arrabolargin, ras, tomate saltza pixkat, mozzarella. Venga, ba. Ordena jarraitu behar dut? Saiatuko naiz? Hombre, zigor, esaten den bezala, komeni. Bueno, ez dakit. Gauze txukunik aldea, bai? Vale, venga, lehenko morea. Tomatea, bueno. Gorria hasiko naiz, venga. Tomatea. Venga. Ilaran. Eta hau, adibidez, kolore guztik barneratzeko eta ahoratzeko izango litzateke olako errenka bat pertsonako? Bai. Hau, gutxi gora bera iruentzako da. Gazta bat, barkatu, koloreak. 3 lagun, ero, bueno, tamaina, midakidean batek hau osori jango luke. Baina, tira. Hemen entzun ditu, aberrin aldan hau berzio, bueno, holan pixkat, aragei zalentzako, eta, bueno, tomatea berren hemen txoixua jarri, eta holakoak einaldien. Eta York egositako hori, zer da ba? Bueno, hori da, bakarrik hau. Venga, laranja. Laranja. Kuste duzu, ez dauka inungo misterioikonek, eta horrela, lusatu, eta gure asmoa da, hau itxea, berdina, urrengoa, horia. Piperra. Txak. Eta begitati sartzen dago. Nik borobilak ikusi ditut, egia esan karratuan hobeto. Borobilak da gehiago emoten du, dardota jolasteko diana bat. Borobilen azken finean kolore hauek inguruz, eta inguratuz zentroraraino joan da lortzen die, eta hor bai azkenen olako pizza zati baten kolore guztik ahoratza ditzezula baina tira. Hemen galdera da, 10 minutuko egosketa labean behar duen hortan, esan dezu labea zenbaten da hola? 210 gratuta. Bale, goitik eta behitik. Barazki hauen testurak nola geldituko hien? Denak egosketa berdine behar due? Piskat kruntz geratuko da, baina ez pentsa, egin da geratzen da. Bai, egin da geratzen da. Bueno, ea zer dion Julenek? Esan gu nahi duena hau da eta besterik ez da. Esaten da moden, xauena xau. Xauena xau, guk gure Julen hemen daukegu, egiesan gure lantalden eta ore haundi bat da. Arestian mirari izan zen gurekin, oain mirari ordezkatzen duen pertsona Julen da, eta bere aurkezpen txartena hausi izango litzateke. Donostian jaio zen, 1985 urtean, eta pertsona ez bitarra edo no binario gisa sentitzen du bere burua. Beraz hemen beste galdera bat iteko ere badaukagu, ez? Guk hori da, azken finean azaldu ditun gauzak hemen azaldu ditu, baina tira, berak lanketa eta bestelako gogoeta batzuk ere aipatuko ditu. Ados. Zebolita, Bai. Azpixak. Mesedez. Eta? Bolio bat txorrota lagun bat. Eta errukula? Gero. Amigo. Ateatzen denean. Bai, errukula pizza batean botatzen baduzue gordinen, gordina bota mesedez. Aukeran, hobeto. Eta ero, ateratzen dugunean baita oliba txorrota botatzen badiogu, kalterik ez.
Eta horrela bakarria jateko gu ematen du, baina azpikoa gordina dago. 230 gradu, 10 minutu, 12, jun behiratzen. Fin-fine, ni pizza lodixa gustatzen eski. Pero ja, Julenekin, atzean jongo. Vale, Julen, andiamo. Gure pizza labean ustea otu zaigu, eta bien bitartean, gure gaurko gonbidatu gari, bueno, elkarrizketa egitea, Jule Gonzal, arratzaldea. Kaixo, placer bat da hemen egotea. Oso urduin nago guaidean dele miziko elkarrizketa bai. Nire aurreneko aldera hori esan bazak. Julen, urdurik uste zaitut aurreneko aldia, Mercedes. Bueno, ja, galdetzen diazu mininean ja jungo naiz pixkanak lasaitzen, baina noa indikan pixkat... Bota, jaione, venga. Lasaitze bidean nago. Hori da, venga, lortuko duzu, hori helburua. Lehenengo eta behin zertarako etorri zaren azaldu behar, besteak beste zure nortasun bilaketa prozesu hor mintzaketa bat komplexua. Baina netzako oso garrantzitsua izan da, nik neuk hau proposatu eta zuek onartu izana, netzako oso garrantzitsua da ez nuen espero eta, bueno, horregatikan eskerak emanen dizkizuen zen netzako politia da ezakit, ekimen politia. Eta guretzako, nik uste dut, 7 urte damazkin nik txorien ere, eta holako inguruko lehen elkarrizketa hortan nik uste dut interesgarria da. Nik uste positiboa dela, pixkanaka gai hauen inguruan gehiago jakiden jutia, eta batez ere ikasteko bodonate izatea. Zeren inork ez dakidena, eta ni neu ikasten ari naiz, baina ikasteko bodonatea dagoen bitartean ikuste honera goazera, bide gokiti goazera. Bueno, galdeketari bidea emateko lehenengo galdera, zure esperientzia nortasun bilakaera hortan zein izan den orokorren txikitatik onera, ez? Jo, netzako izan da oso mingarria eta oso komplexua. Batez ere, informazio gabezia asko izan ditut delako nebizitza guztian zehar, ez? Ni txikitatik izan naiz oso pertsona feminatua, baino nire amak berak, ez nahita, baino nahi gabe, feminitate hori eskutatzen irakatsi dit, ez? Eta orduan, nire betzado guztia pasadet oso bakarrik, beti genero maskulino baten plantak egiteko behar hori sentituta, ez dakit, ikusi oso gauza sinpleak, nire ikaskidak bata besteari musu ematen ikusi eta ni neu ondo zergatik ez, baina hori sekula kontemplatu ez, ez dakit, nire esku etzeon zeo zer, bezala sentitu dut, eta, ostia, unibertsitatea llegatu arte, ez nintzen hasi pixkanaka soltatzen, esploratzen, neure buruari askatasun hori ematen, ez? Eta, ostia, oaintxe oso ondo nago, baina atzera begiratuta ikustet zenbat sufritu dudan, eta zenbat dago noindik egiteko. Nik pentsatu nahet, gaur egungo gazteek askatasun gehiago dutela eta informazio gehiago dutela, baina, ostia, 80 eta 2000 urteak oso gogorrak izan ziren Euskal Herrian. Bai, hori egia da. Eta hor, familiak zemuz, zure Julen berria, klar, zezu hor esan duzu, ama... Nik beti esaten dut, nire amarekin 5 aldiz atean naizela armaidutikan. Bat nahikoa ez, eta 5 bider, ez? Lehenbiziko aldian, neure burua gehi bezala identifikatzen hasi nintzen, gero, gehi bai, baina makiatu eta estetika femeninoa ere baita gustatzen ziren, eta orduan, gehia ez dakit etiketa horrek osotasunez deskribatzen dauen, agian transa izango naiz, orduan gero amari izan nion, kuarentenan, bapatian, hormonatu nahi nuela eta esan nion, aizu ama, hormonatuko naiz, en plan, toa por culo, ez? Eta nire amak dande baino, nora egingo ez zui bapatian, aurrera pauso bat da baino, ostia, tarteko pauso gehiago daude, baita, ez dakit, oso pauso gogorra da, eta nire ama, guatzen naiz, bere gelako lehua garbitzen nahi izala, eta batean esan nion, aizu ama, balakagu arbasorik kantzerakin, eskizofreniakin edola, eta ne ama eten zuen bere garbiketa esan zuen, zertaz eizea, bai eske hormonatzeko test bat beti barret eta jakiteko ea, eta ne ama esan zuen en plan, ostia, ez, guazen arnaz hartzea, guazen pentsatzea, etxean gaude ezin dugu atera, kuarentena da, guazen pentsatzea zerrina egun, terapia da jungo zea eta a tomar por saco. Karo, azkenian, niko di baita aldarrekatu nahi pixkat, ez? Trans izatea baita oso estereotipatua dago. Pentsatzen dugu, askotan trans izateko, bai edo bai, kirurgia batetik pasa dezula, hormonatu hartza dela, beti dela kontrako sexua izateko, eta ni neu terapian hasi nahi zen enean, hasi nahi deskubritzen, ostia, trans terminoa baita oso anitza dela, oso heterogenea, eta guk geu takagula erantzukizuna geure definizio propioa egiteko, ez? Ezin degula kanpotikan definizio bat onartu baizik eta geude barnean sentitzen dugunetik abiatuta
egin behar degula definizioa. Geudegan dagoelako erantzuna ez dago kanpoan, baina hori onartzea da oso konplexua da. Dena den hemen, zuk zure burue bai, ez dakit esan, sailkatu edo hartzen dezula ez bitarra bezala. Zer da ez bitarra edo no binario? A ber, nik hau konparatze beti software elektroniko batekin. Badakagu Windowsa eta badakagu Macintosh. Macintosh bat ez dago prestatuta Windows bat irakurtzeko, eta Windows bat ez dago pentsatuta Macintosh bat irakurtzeko. Bi sistema operatibo ezberdin dira. Baina sistema operatibo bakoitzak hartzen du berea errealitate hutsatzat. Orduan, bitarrak zareten pertsonek, pentsatzen zue, bitarra dela guztia. Ez dakazue hizkuntza ulertzeko ez bitarra den hori, ez? Eta ez bitarga denok oso evidente egiten zaigu ez bitarga dela, baina ez dugu ulertzen nola bitarrak zaretenok ez zuen ikusten hain evidentea dena. Bizitza ez dela ez bitarra, baina hori irakatsi dizuete. Orduan, nik ulertu nuenean nire hizkuntza ondo zegoela, ez nuela zuen hizkuntza doitu behar, esan, ostia. Egia da, hau sistema bat dela. Baina sistema bakarra denez ematen du, hau dela errealitatea. Baina ez errealitatea, sistema hutsa baino. Orduan, oain ari gara ulertzen, bizitza ulertzeko beste kosmobizio gehiago ere baita badaudela, ez? Eta begira irekitzeko bodonate horrek, postez, txodatzen duzten hau. Dena den hizkuntza horren parte ere bada, azken aldin entzuten den zispasin. Zer da zispasin? Hau oso zabala da. Azken entzuten da, bai. Bai, zispasina da azkenean, pertsona transok sentitzen dugun behar hori zisgenero itxura izateko. Zisgeneroa dira transak ez zaetenak zuek, ez jakin darren agian zisgeneroa zaete. Ono ulertzeko jaiogean bai, ez nahitu dizueten generoarekin identifikatasun. Oixe. Eta bestea? Oixe. Orduan, zuek ez duzue trans izatean diskriminazio paidatzen, eta pertsona trans askok ez dugu diskriminazio paidatu nahi. Eta ez paidatzeko bidea trans ez ematea da. Eta ez emate horretan, hormonazio eta kirurgia prozesua derrigorrezkoa pasatzen da, ez? Orduan azkenian, niri pena ematen dit, nola askotan trans garenok edo pertsona ezbitarra garenok, guder errealitate propioa egitzeko bodondate izan beharrean, azkenean heteronormaltasunera asimilatzeko bodondate hori izaten dugun, ez? Zen, nik pixka bat atzea pauso bat bezala ikusten dut. Baina uste, niztasun hori ekitzen ari gadera pixkanaka eta horretan gaude. Nik azkeneko, galdera txiki bat, gauze da, baina eskerik asko entzutea da. Galdera da, maiatza erdialdera edo izan zen LGTBI fobiaren eguna, eta jakin nahiko nuke edo galdetu nahiko nizuke egoera gaur egun nola dagoen. Ni kolektiboko jende asko esango dizu egoera ezkorra dela, nik uste asko dugula hobetzeko, baino agian da, nik oain lan pertsonal bat egin dudala eta badaka dela nolabaiteko ez dakit lagunak aukeratzeko zuhurtzia hori badaka dela, baina nik uste egoera hobea duela. Euskal Herrian, bintzat, zuek bezala ez, ikasteko bodondate handia dago eta oraindikan diskriminazio kasu asko ditugun arren, gehien bat plumofobia deitzogunaren gatik, feminitasuna beti kastigatzen dugu edo jipoitzen dugu, eta hori da orain hobetze dugun esparru nagusia, baina orokorrean ikustet geure nortasuna askatasunez bizitzeko askatasun nahikoa badugula, ez? Adibidez da honetan pedura jungo naiz, eta hor matrimonioa edo igualitarioa oraindik ez da errealitate bat, eta oraindik asko dago ideko, baina hemen behintzat nik uste ondo guazela. Pizza daika dukagu. Bai, pizzaren kolore anistasunarekin irudikatuko du. Segudu, primerakoan modala. Beraz? Pizzan bila. Hora. Esan bat. Eta ni erretzen egin nahi. Ondia dago, ez dakit nik danak jateko kapaz izango nahi zen. Ni segundu bat eskatzizuet, bai? Hemen lantalde oson eskutik detaile txiki badaukegu, bereziki... Surprise! Adiós! Paris. Aizu, eskerik asko. Ai, benetan. Lolisein hemen izan da eta zer gutxiago. Ai, eskerik asko. Kolore guztiak. Polita, Aizu, urruti zaude, baina, bueno. Bai, urbilduko az. Hortako bai, busu kartzeko bai. Ezkonduko naizela ematen du edo, ze.
Ez, hemen azken finean esan dakoa ordezkari gisa eta bozera maile gisa zauden honetan zuek guztiontzat. Jo, mila eskerrik asko, ez nuen bate espero. Gaina, hau da, lehenbiziko zer erregalatzen duten erramua. Bai, bueno. Eta izan bitez gehiago. Bai, jo, jarriko ditut etxian, gaina lodategia dakat etxian, orduan, ez dakat aitzakiadik. Eta pizza, txurrosekoa... Bai, oso politia da. Azkenian, bandera sortu zanean, ematen zuen kolore bakoitza izango zela sigla bat, baina urtea junara ikusten nahi geha, sigla horiek ere labur gatzen zaizkigula, orduan, pixkanaka gehitzen goaz, eta gero autodefinizio propio egiten. Aniztasuna hori da. Beraz, bueno, gazta ditzagun, zaporean hitzauek. Platerak ere holan hartu ditut, nahi hartu ditut ezberdinak, kolore ezberdinak, eta hori, gure gizartean moduan. Bai, oso nahi dezu. Primerakoa, eba. Oso ongi. Bone, denak esan da. Bueno, jan lasai. Nik bada ez bada lehenagotik agurtuko zaituztet. Eskerrik asko gurekin izateagatik, eskerrik asko ospakizun handi honetan gure parte izateagatik. Muxu erraldoi bat denoi eta bihar arte, Julen. Plazer bat, Julen. Eta berri etorri basa moz geratu da. Joinitzu bezale bat. Eskerrik asko. Izan.